daukagu, eta entzuten honen inguruan galdetu nahiko genioke, Gobernu Delegaritzak ere baituelako bere eskumenak kontu hauetan. Itxaso jauna, egunon ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon, Iban. Martxoaren 8an zer orduan manifestazioak baimendu behar dira, beste modu batera egiteko mugak jarri behar dira, zure lanetik, zure aulkitik, ze proposatzen duzu? Ni pixkat izan duzuen elkarrizketa entzun da, nahiko bat nator Luis Germis irakasleak esan duenarekin. Iruditzen zait momentu honetan ezinbestekoa dela biztaz ez galtzea Espainian oraindik ere bizi dugun egoera epidemiologikoa, ez? Euskadin batipat larria, eta behintzat ez dijoa gainontzeko lurraldeetan dijoan bezala, jaisten ari da, noski, eta nik uste hori berri hona dela, baina oraindik ere murrizpenak eta restrikzioak mantendu behar dira. Hortaz nik uste dut danok pentsatu behar dugula, herriek egiten duten bezala, edo beste hainbat aldarrikapen egiten diren, edo denuntzia egiten diren bezala, nola egin pandemia gehiago zabaldu ez dadin, ez? Eta uztargarriak egitea, norberak izan ditzaken aldarrikapenak azaldu eta era berean kontagioak ekiditea. Nik uste dut hori momentu honetan oso importantea dela. Protesta kalean baimenduta badago, ez? Orduan, ze formatu izango litzateke zure ustez egokiena? Jende kopuru bat zehatza ezarrita edo? Jose Manuel Franco Madrileko delegatuak esan beharko du zeintzu neurri jartzen dituen, eta batipat izango dira neurriak agintari, osasun agintariek pixkat planteatzen dituztenak, ez? Ohituta gaude, azken bolada hontan protestak ikustera, eta protestak baita Euskal Autonomia Erkidegoan ere, distantziak mantendu, kopurua neurtu, limitatu azken batean, musukoak noski, hor egongo dira pentsatzen dut hainbat neurri, baina nik uste dut danon buruan egon beharko litzatekeela batipat ekiditea pandemiaren zabaltze berriro ere 4. edo 5. olatu bat ez sortaraztea. Txertoen kontuare hor dago, gaur ari gara hizketan, bihartik aurrera irakaskuntzan ere txertoak jartzen hasiko direla, ertzaintza dagoeneko hartu ditu txerto batzuk, eta zure ardurapean leuduken Espainiako polizia, guardia zibil edo militarrek, haien inguruan baldago egutegik Espainiako gobernuaren P daudelako zentzunetan, eta ez Jaurlaritzaren P. Bai, Osakidetzak eta kasu honetan osasun sailburuak prestutasun osoa erakutsi digu, aste honetan bertan beste behin hitz egin dugu Sagardui sailburuarekin, eta ari gera bai Guardia Zibilaren eta bai Polizia Nazionalaren, baita presondegietan egin behar diren txertaketa prozesuei buruz hitz egiten, koordinatuz eta alde hortatik ez daukagu inolako arazorik. Ari gera, ez da erresa izaten ari, azken batean, bai Polizia Nazionalak eta bai Guardia Zibilek ez dutelako medio propiorik, eta hortaz, seguraski joan beharko dira ambulategietara, eta baina hori antolatzen ari gera, eta gainera eskertu nahi dut Sagardui andereak gurekiko izan duen begirunea eta prestutasuna. Baina, data zehatzik ez daukazu, esaterako presondegietan, ez gertatuko den, ez dago egutegi zehatzik? Bloke hontan, eta momentu hontan egiten ari den pixkate, erkidegoen arteko, lurraldeen arteko komisio hortan adostutako irizpideen arabera, momentu hontan ari dira kolektibo guzti horiek txertatzen, eta bakunak eta txertoak iritsi ahala, bloke hontan, epe honetan egiten ari dira, eta aste honetan ez bada hurrengo astean edo izan daiteke bai Guardia Zibilaren eta bai Polizia Nazionalaren txertaketa prozesuaren hasiera. Giltzarretako eta aipatu duzu, ez? Txertoak iritsi ala, horri buruz ari garelako hizketan, eta konturatzen garelako horniduran ere zenolako arazoak dauden. Horren aurrean Eusko Jaurlaritzak erreserba estrategikoaren estrategia politika hori hartu zuen, eta zu zerorrek ere kritikatu zenuena, ez? Oraindik ere kritika hori berresten duzu, iritzi aldatu duzu, ze posizio da orain? Nik esandakoa noski esan nuen, eta gainera iruditzen zait momentu honetan 80.000 txerto daude almazenatuta Euskal Autonomia Erkidegoan. Egia da momentu arte behintzat ez dela inolako arazorik egon Autonomia Erkidegoetan bigarren txertoa jartzeko, ez Europan ez Espainiako Autonomia Erkidegoetan. Beti ere aldaketak edo hausturak emango balira banaketa prozesuan aldez aurretik esaten dira, gaur jakin izan dugu AstraZenecak beste behin atzerapenen bat izango duela, hori aldez aurretik jakiten dugu, eta hortaz horrek ere baimentzen du gauzak ondo planifikatu alizatea, ez?
Hor, nire iritzia baino, hor daude gainontzeko erkidegoen irizpideak, hor daude Europak normalean erabiltzen duen aurrera daraman estrategia, eta batipat adituek esaten dutena, ez? Nik uste dut, epeak aurreara egin ala, gero eta argiago gelditzen dela, importantea dela erritmoa, eta batipat ikusita zer nolako kontagiosoak diren zepa berriak, importantea dela bakunak izan ala txertaketa prozesuari ekitea, ez? Beraz, gobernu ordezkaria jauna, berresten duzun mezua, Jaurlaritzari mezua, ez duzu ulertzen zergatik Euskal Autonomia Erkidegoa azkena den txertoak ematen? Ez dut horrelakorik esan, eta gainera ez dut politikatik nik gobernuen arteko ikaikak zabaldu nahi. Bai esango dut, sorterik onena opadio dela, azken batean estrategia horrekin asmatzea, Eusko Jaurlaritzak eta Osasun Sailak asmatzearekin batera gizarte osoaren onurerako izango dela, ez? Eta horretatik guk nahi duguna da asmatzea, eta hori da opa dioguna Osasun Sailari, dudarik gabe, guk hori da bilatzen duguna, ez? Txertoak ekarri dezaketena, edo ekartzen ari direna da immunizazioa, eta ekar dezaketena da COVID pasaporte hori deitzen dena, eta orain badago eztabaida bat Europan ere ia ezarriko dena da, ez? Nolabait ere esan dezaten txertoa hartu dutenek, edo malgutasun bat izan dezaten hainbat ekintza egin ahal izateko txertoa hartu dutelako eta immunizatuta daudelako. Etorriko dela uste duzu, ala eztabaida handiegia dela Europan hori ezartzeko bidea. Espainiaren posizioa baiezkoa da. Bai, izan ere nik eztabaida hori uztartuko nuke txertaketaren txertaketa derrigorrezkoa izan behar duen ala ez izan dugun eztabaida horrekin, ez? Azken batean, danok ulertu dugu ezin dela derrigorrezkoa izan, eta ezin zaiola behartu inori txertatzea. Baina bai esango nuke, txertatzea erabakitzen duten horiek, behin bere mugikortasuna zabaltzen hasten denean, txertatuta dauden horiek, mugitzeko eskubide hori berreskuratu dezatela gainontzeko baino lehenago. Esan dut, nik eskubidea daukat nire burua ez txertatzera? Bagian bai, baina orduan murrizketak mantentzen diran bitartean, zure gorputzarekiko, baina gainontzeko gizartearekiko ere arrisku bat izaten jarraitzen duzun heinean, zure mugikortasuna oraindik ere murriztuta jarraitu beharko du. Uste dut hor dagoela gakoa, ez? Beraz, deno txertatzen baldin badara pasaporterik ez, baina baten baldin bago txertatuta pasaportea bai, hori bultza Ez, diodana da txertatuta zauden neurrian, eta adibidez, joan dan egunean Reyes Maroto Turismo, Industria eta Turismo Ministrak esan zuen, inserso delakoa berreskuratze prozesuan egon gaitezkela, eta irailean, ea egia dan, hori berreskuratuko balitz, hori zergatik esaten da. Esaten da, ordurako, agureak eta jubilatuek segurazki txertoa izango dutela jarrita, dagoeneko, aurretik ere espero dugu hori ere izatea, baina hori da kontua, mugikortasuna txertaketarekin uztartu behar dugu. Orduan, txertatuta egotea ala ez, nunbaiten reflejatu beharko dugu, eta hori pasaporte bat baldin bada, nik ezakit izena zein izan behar duen, hori beste kontu bada. Baina nik uste dut, gaur egun munduko hainbat lekutara joatea txertaketarekin lotuta dagoela. Danok dakigu gaur egun, Sanidad Exterioren txertaketa nola eskaintzen den, Afrikako edo Asiako hainbat herrietara joan alizateko. Momentu honetan pandemia egoera batean gaude, eta litekena da herriek ere eskatzea. Mugikortasuna irekitzen joan alizateko, txertatuta egotea. Maroto ministro aipatu didazu, insersoaren bidaia hori ez hizketan, Aste Santuan aipatu zuen lehenago, Aste Santuan ekintzaren bat egin ote ziteken, ala ez? Askok ez dute oso egoki momentu honetan kontu hori buruz hizketan aritzea, zer iritzia daukazu? Ez dago eztabaidarik momentu honetan horren inguruan, ez? Nik uste dut oraindik ere egoera larria dela, eta horrelako aurrerapenak egitea segurazki ez dala oso uztargarria gaur egun daukagun lehen betebeharrarekin, alegia pandemiaren inzidentzia maila jaistea. Hortaz, ez naiz ni gai esateko Aste Santura begira nola egongo geran, baina nik uste dut mobilidade, mugikortasun maila oraindik ere nahiko murriztuta egongo dela segurazki. Martxoaren 5 da, hemen
labiaren urrengo batzordea, holko batzorde politikoa, zuzu ere parte zarena, hor ze posizio espero duzu, edo malgutze zizketan hasiko gara batzorde horretan uste duzu? Hiruronetik jaisten ere gaur bertan gertaliteke hiruruneko intzidentzia metatuaren tasa horretatik jaistea Euskal Autonomia Erkidegoa, Bizkaia bakarrira, lurralde moduan hortik gora gertaliteke, beraz martxoaren 5 horren margultzez hitz egingo dugu. Osasun sailburuak atzo bertan esan zuen, jesten jarraitzen dugula, maldan beragoa zela, intzidentzia mailan, baina pixkanaka jaiste prozesu hori gero eta leunagoa dela, alegia ezkerala erritmo berdinean jaisten ari. Momentu honetan, Ceuta, Melilla eta Marrillakin batera, Espainia mailan egoerarik, ez gera, gainontzeko erkidegoekin batera jaisten ari. Hortaz, nik uste zuhurtziaz jokatu behar dugula, eta lehendakariak ere, nik uste hori ere agerian utzi duela, zuhurtziaz jokatzeko momentua dela. Honezkero jakin badakigu, hain justu olatu berriak hasi baino lehenago restrikzioak oso importanteak direla, alegia ez duela gehiagirako balio restrikzioak behin olatu hasi hasten danean jartzea, ordurako ja ez dagoelako remediorik. Olatuak hasten direnean, gero datoz ingresoak, uziak, hildakoak, orduan hain justu ondo edo hobeto gaudenean restrikzioak mantentzea bere biziko importantzia dauka, etorkizunean olatu berririk gertatu ez daitezen. Eta nik uste dut, zuhurtziaz jokatzeko momentua dela. Izurritaren lehi hau izteko, izugarrizko nahasmena daukate Trebiñuko bizilagunek, Gaztela Leongoak izan litezkeenak, baina Euskal Autonomia Erkidegoko hainbat arau bere egin arazi dizkietenak ere, urriko alarma dekreto gala dio gainera, Euskal Autonomia Erkidegoko mugikortasun arauen arabera ibili behar dutela. Baina gero orain, Guardia Zibila joaten da, eta jatetxe batean, esaten du, Gaztela Leongo arauak sartzen direla, ez? Eta ez Autonomia Erkidegokoak. Zu zerbaitan lagun diezaiek ez du, negoziaketa horretan ze parte dauka, gaur ordezkaritzak? Baina, orain gutxi arte izan ditugun kontraesanak nik uste dut ja leundu direla, ez? Auzitegi Gorenak Gaztela eta Gaztelari esan dio ezin duela toke de queda delako hori arratsaldeko 8 jarri, hortaz gaur egun dauden restrikzioak Euskal Autonomia Erkidegoan hartzen diren... Baina barruak itxita daude Gaztela Leonen eta pasaren igandeko kontua da, Guardia Zibila joan zela jatetxe batera eta itxiaraz egin zuela jatetxe hori, ez? Eta horren esaten dute oraindik ere alkate horiek, ez dakigu zer euren barruan gauden, ez? Alarma dekretua gauza bat dio, baina gero Guardia Zibila etortzen eta itxi egiten digute negozioa, ez? Bueno, Trebiño, zorionez edo zoritxarrez, hori ez dugu hemen baloratuko, baina Gaztela barruan dago, eta bertan dekretatu diren neurriak Trebiñori ere eragiten diote, ez? Egia da, en fin, egoera nahiko bitxia dela, ez? Baina gehiago nik uste dut, neurri horiek baino larriagoak izango lirateke kontrasanak emango balira, Trebiñotik ateratzeko edo sartzeko dauden ordutegiekin edo limitazioekin, eta nik uste dut momentu enten ez dagoela alakorik. Azkenengo egun hauetan ere, audio batzuen berri izan dugu, Intxaurrondoko kuartelean gertatzen ziren tortura kasuak baieztatzen dituzten audioak dira. Mitxel Lakuntza izan zen asteartean gurean, ELA sindikatuaren idazkari nagusia, eta gai horri tiraka, Lakuntza jaunak Itxaso jaunari galdera utzi dio. Mikel Zabalzaren torturaren audio hoien inguruan, eta estatuko ordezkaria, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan den enean, esango nioke, ia bere gobernua prest dagoen aitortzeko hemen tortura era sistematiko batean egon dela. Galdera xumea eta zuzena, ia prest dagoen aitortzeko hemen egin dena. Bueno, hori esatekotan justizia esan beharko du, ez edo esan behar du, eta izan ere, kasu konkretu batzuetan esan du. Ez bakarrik egon direla, Lasata Zabalaren kasuan, hor sententzia bat egon ziren, zigor batzuk kondena batzuk egon ziren, gartzelaratu egin ziren, implikatuta egon ziren pertsonak. Beste kasu batzuetan, Europar justiziak ere gehiago ikertu egin behartzela ere salatu du, edo esan du. Horrek, bi gauza horiek ez dute inondik ere esan nahi, praktika haiek sistematikoak izan zirenik, ez? Baina edozein kasutan, orain jakin izan duguna, ezagutu izan duguna, dira audio batzuk. Audio horiek irudikatzen dutena edo aurretik ezaguna zen. Tekstuak ezagunak ziren, aipamen horiek ezagunak ziren, orain ikusi izan duguna da, edo ezagutu izan duguna da artxibo sonoroa, ez?
Edozein kasutan, nik justiziatik haratago azpimarra jartzen diot baita ere, herri hontan egin behar dugun lanari, ez? Nik duela gutxi Espainiako gobernuaren ordezkari gisa, Donostiako udalak, alderdi politiko guztien adostasunarekin ospatu zuen omenaldi batera joan nintzen, Mikel Zabaltzaren inguruko omenaldi batera joan izan zen, bere arreba Lurdesekin egoteko aukera izan nuen, eta bere doluaren, bere minaren aintzatespena eta errekonozimendua egin nuen nire presentziarekin. Eta nik uste dut, elkarbizitzaren lanketa horretan importantea dela baita ere horrelako keinuak egitea, eta azkenean egia, justizia eta reparazioa eskatzea, ez? Baina erreparaziorako bideo horretan, eta Zabaltzaren kasu konkretuan, bersio ofiziala dio, Zabaltzak eskuak esposatuta zituela ihes egin zuela, poliziaren kontroletik, eta bidasoa ibaira salto egin zuela, eta bertan ito zela, ez? Hau entzun da, bersio ofizial hori erabat desmuntatzen da, ez? Eta auzitegi batean ez zaio honi sinisgarritasunik eman, orain entzun dugun audio honi, transkribituta ez zaio sinisgarritasunik eman, baina familia horrek erreparazio bat merezi du. Orduan, zer egin liteke, ez? Gauza guztiak guztartzeko eta familia honek merezi erreparazioa izan dezan. Berriro diot, orain entzun duguna ezaguna zen, hori, espedientean irudikatuta zegoen. Baina Gomez Jaunak esan zuen ez zela bere ahotsa eta hortxe gelditu zen. Orain jakin beharko gentuke fiskaltzak horretan froga berriak diren ala ez aztertzen duen, ez? Aztertzen noten duen. Hortik aurrera, justiziaren lana izan beharko da, aztertzea hor froga berriak dauden ala ez diren. Nik berriro diot, iruditzen zaidala, joan dan egunean ere, oso kasu desberdin batean, 1977an, hortaz oraindik ere, frankismoaren eta demokraziaren arteko limbo horretan eman ziren tortura polizialen kasu baten inguruan Moncloan egoteko aukera izan nuen, Ines Núñez de la Parte lagundu nuen bertara joan eta Memoria Demokratikoko estatu idazkariarekin egon eta bere bersioa eta bere bizipena esplikatu zezan. Eta horrelako keinuak egitera prest gaude iruditzen zaigulako, iraganeko zauriak empatiarekin sendotu eta osatu behar ditugula. Eta honek balioa du, eta familia berak esaten du inflexio puntua dela zentzu horretan, polizia gehiagik ere biktimak ere aintzat hartzen direlako, baina badirudi, estatuaren boterea tartean daudenean, denbora asko pasatzen dela. Kasu honetatik 45 urte, Zabaltzarena pasazenetik 36 urte izango dira, 85 urtekoa dela, ez? Ze gertatzen da, estatua tarteko dagoen, hainbeste denbora pasatzeko erreparaziorako? Hain zuzen ere, nik uste dut, egon diren giza eskubideen bortxaketak askotan, etaren kasuan bezala, oraindik ere, egon badago jendea hori onartzera, edo iraganean gertatutako horren mina onartzera pres ez dagoena, ez? Nik uste dut, aurrera begira, eman behar ditugun pausuak, direla, hain zuzen, sufritu duten guztien errekonozimendua eta aintzatespena egitea. Eta zuk uste duzu estatuak gardentasun osoz horretan laguntzen duela? Erresistentzia handiak ez daude, estatuaren barruan hori gerta dadin. Ez dakit zerri egiten diozun referentzia. Ez kosta egiten dela, denboran, hainbeste kostatzen baldin bada, aintzatespen hauek gertatzea, zuzer horrek esan duzu Zabaltza familiarekin egon zarela, baina horreko gobernuaren ordezkariak ez dira egon izan, ez? Orduan, zergatik kostatzen da hainbeste, ez? Horretara iritzea. Pixkat hasierara bueltatuko nintzateke, ez? Esan justiziak kasu batzuetan kondenatu dituela horrelako kasuak, beste batzuetan justizia izan da Espainia mailako justizia, beste batzuetan Europa mailako justizia, beste batzuetan esan du ez dagoela frogarik. Nik uste dut kasuz kasu ikusteko edo begiratzeko puntua izango litzatekela, baino berriro diot, nik esango nuke aurretik daukagun lana dela, hain zuzen, empatia hori erakutsi eta gertatutako guztiaren inguruko hausnarketa autokritiko bat egitea, ez? Neri atentzia deitzen dit, igual etaren inguruan egon diren hilketa guztiak 40 urtez, 50 urtez egon diren hilketa guztiak askotan esparru batzuetan ez dutela igual atentzio berdina merezi, ez? Eta nik uste dut horre ere badagoela zeregina. Nik uste dut azkenean giza eskubideen defentsaren esparruan koherentzia oso importantea dela, ez? Alegia ez bakarrik esparru batera begira jartzea, baizik eta baita ere rekonozitzea herri hontan 50 urtez izan dugun terrorismoaren errealitate hori, tamalgarri hori. Espetxe eskumenak ere,
izan ere atzo Garamendi sailburuak esan zuen dagoeneko letra txikia ari direla hizketan Espainiako gobernua eta Eusko Jaurlaritza. Data zehatzik badu eskumen honen eskualdatzeak? Data zehatzik nik dakidala ez dago, eta egongo balitz ere, ez naiz ni pertsona baimendua azaltzeko. Bai esango dizut, Iban, bihar bilera garrantzitsu bat izango dugula delegaritzan, Marlaska ministroa etorriko da, eta Erkoreka lehendakari ordearekin bilduko gara, hainbat kontu uztartzeko, hor ere erdian badago gartzelaren eta espetxe politikaren, espetxe kudeaketa, hain zuzen ere, eta tira. Bi gobernuen arteko erlazioa ezin hobea da, konfidantzaz eta leialtasunez lanean ari gara. Egia da borondate osoa dagoela, baina batzutan, behin eta berriro esaten dudan bezala, borondatea ez da nahikoa izaten, borondatetik haratago, gero esertzen zeranean, eta kontu juridikoak, teknikoak, legalak, finantzieroak, personalaren ingurukoak aztertzen hasten zarenean hor hasten direla, hain zuzen ere zuk aipatu duzu letra txiki hori, eta hori, pixkanaka argitzen joan behar dugu, baina aurreratuta dago, eta nik uste dute baikor egoteko moduko egoeran gaudela. Eskumenen eskualdatze horretan hala ere, badago oinarrizko, edo oinarriko hausnarketa bat esateko, eredu deszentralizatu batek, espetxen kudeaketan nolabait ere presoen, eta orain etako preso zer hitz egin genezake, haien bergizarteratzen lagun lezakela? Nik uste dut momentu enten bergizarteratze prozesuak, Espainiako konstituzioak azaltzen duen bezala, gure eredua dala, ez? Eta hori egiten ari da. Momentu enten ematen ari diren gerturatze kasu guztiak daukate zer ikusia zuzen ere bergizateratze prozesuak aurrera dijoazelako gartzaletan, presondegietan. Alegia, pertsona horiek iraganean egindakoaren inguruko irakurketa kritiko bat egiten dutela, egindako minaren rekonozimendu bat egiten dutela, eta horrekin guztiarekin, presondegietan dauden tratamendu juntek edo azterketa baikor edo positibo bat egiten dute, eta horrekin batera gero informe bat argitaratzen dute, eta informe horrek gero pixu bat dauka epaileak hartzen duen erabakiarekin. Hori ez aldatuko, esan nahi, presondegien kudeaketaren transferentzia horretan ez dago espetxe politikaren transferentzia, izan ere espetxe politikaren helburua, hori konstituzioan ezarrita dago, bergizateratze prozesua hori izan behar du azkenean. Galdetzen dizun, Jaurlaritza bere garaian zantzuelako, lehendakaria berako saukarrezalenago, kudeaketa humanoago bat egitean nahi zuela, ez? Ez dakit horrekin ze nolako dejada botatzen zion Espainiako gobernuari, humanoagoa. Igual, hobe beraiek galdetzea zertan. Ze gero, horrelako esaldiek izan behar dute atzetik, bazakit, hori nola gauzatzen dan, ez? Nik ezagutzen dut, gaur egun espetxeetan, batipat Euskal Autonomia Erkidegoan daude 3 espetxeetan egiten den lana, egiten funtzionarioek, langile publikoak egiten duten lana, ez bakarrik hori. Ezagutzen dut baita ere Euskadin dauden hainbat kolektibo, 3. sektoreko asoziazio, elkarte, kolektibo askok egiten duten lana, bergizateratze prozesu horietan lagungarri izateko, ez? Eta benetan, ez zait iruditzen errexadanik hori hobetzea, dagoeneko oso politika aurrerakoiak eta oso emaitza onak ematen ari direlako. Por cierto, ez bakarriketako presoekin, badirudi bakarrik etako presoak daudela, ez? Preso arruntak egon ere badaude, eta batzutan, gainera oso kuadro latzekin, oso egoera larrian, ez? Gaur egungo gizarteak ere badu bere ispilua presondegietan aurkitzen diren batzutan egoak oso larriak eta oso latzak eta oso komplikatuak izaten dira, eta hortan bai langile publikoek eta bai elkartek eta kolektiboek oso lan profesionala egiten ari dira. Oso bestelago gai bat, atera nahi dizut, Espainiako Gortetan, Rodríguez Uribes kultura ministroak eta kirol ministroak ere esan zuelako, erkidego autonomoetako selekzioak ofizialak izateko akordiorik ez dagoela, inolaz ere Euskal Alderdi Jeltzalearekin, baina dakizu bezala Euskal Alderdi Jeltzaleak bere Sánchezi eskainitako
nolabait ere babes horretan, eta horri horretan 11. puntuak diolako, baietz, horri buruz hitz egingo dela, ez? Orduan, ez da zertan gelditu behar dugun, edo hitz egingo dela, hitz egiten dela, ezetz, edo non gelditzen den, ez da hau. Hitz egiteak ez du esan nahi gero horri konponbide erraz bat aurkituko diogunikan, ez? Hitz egiteko prest, gaina nik uste dut gobernu honek denetari buruz hitz egiten duela eta ez daukala... Konpromiso hori hartu dezakez, horri bat idatzita baldin bat. Hori da beste kontua, atzo ministroak esaten zuena zan, eta hortan nik uste dut jabetu bargarrela danok, horrelako presentziak ez daudela bakarrik Espainiako gobernuaren esku. Alegia, federazio internazionalek edo txapelketa internazionalak antolatzen dituzten erakundeen esku egoten dela delegazioen edo ordezkarien presentzia. Eta, claro, momentura arte, horrelako selekzioak izan behar dute estatu bat ordezkatzen dutelako edo liga profesional propio bat dutelako. Momentu enten ez da hori kasua... Salbuespena baude erresuma batuan, esan dute. Salbuespena egin nahiko balitz, Galesek, Ingalaterrak zein Eskozia badukatela gure selekzio propio, nahiz eta estatu bateko kide izan. Ez, baina bi baldintza bat ala beste eman behar direla. Estatu propioa izan edo liga profesional propioa izan. Galesek, Eskoziak eta Ingalaterrak badute liga profesional propioa. Ezberdina da. Hemen ez daukagu. Guk hemen ligan Atletikek eta Realak, Eibarrek eta Alabesek Osasunaren, Madrilen eta Bartzelonaren kontra jokatzen dugu liga. Ez du mailako liga dukagu alegia, hori da esan nuen. Esan dut, orduan nik intentzio politiko edo nolabait ere keinu politiko batek ezin du egon zuen hori konpontzeko? Bueno, keinu politikoa baino importanteagoa da horri buruz hitz egiten ari garela, baino kontua da, berriro diot, ez dagoela guztia Espainiako gobernuaren esku. Nazioarteko organismoek badutela hor zer esanik eta baldintza jartzen dituztela. Eta baldintzak dira hain zuzen ere, nik oraintxe aipatu ditudan horiek estatu bat ordezkatzea edo disiplina deportibo jakin batean liga propio profesionala izatea. Eta gustu hori gara, baina amarrak ere etorrez ezkigu gainera. Galdetu nahi dizuke, momentu honetan, alderdi popularrarekin, alderdi nagusi moduan, oposizio alderdi nagusi moduan, alderdi sozialista ere, eta gobernua izaten ari den negoziak eta prozesu ez, Radio Televisión Espainolako Administrazio Kontseilua berritzeko badago akordio antzaden ez, baina deno begira gaude epailen buelta horretan, eta botere judizialaren kontseilu orokorrak, nagusiak, ze bide hartuko duen, ez, 2 urteko blokeoaren ondoren. Zeitzura hartzen diozuzuk, eta nola daude negoziak eta horiek? Bai, hor, lehen entzun zaitu uste sartu baino lehenago alderdi sozialistaren eta alderdi populararen arteko negoziak izaten ari zela, eta espreski azpimarratu nahiko nuke gobernuaren, ze gobernua lehen aldiz gure historia modernoan bintzat, koaliziozko gobernua dela eta bi alderdi politiko daude. Eta orduan... Are gehiago, talde txiki gehiago ere badaude, akordio horretan, Radio Televisión Espainola berritzeko esaterako. Bai, baina egia da elkarrizketa nagusia gobernuaren eta alderdi populararen artean ematen edo aldeko botoa hainbat erakundeen ordezkariak berritzeko, ez? Nik uste dut Kataluniako hauteskunden ostean agian beste ingrediente batzuk ditugula Espainiako egoera politikoa pixkat baretzeko. Baretu behar dugu egoera politikoa eta elkarrizketa politikoa. Noski, oposizioak beti izango du Euskadin gertatzen den moduan bere papera salatzeko, kontrolatzeko, alternatibak planteatzeko, baino atzo presidentak esaten zuen bezala dezibelioak ere neurtu beharko genituzke. Besteak beste, jendeak ere, ziurgabetasun hori ere baduelako eta politikariongan ere entzun nahi dituelako, akordioak ematen direla, aurrera pausoak ematen direla, hori beharrezkoa. Eta gure eztabaida politikoa, bide zibilizatuen gatik edo gandik joatea ere behar dugula, ez? Dezibelien interesgarria da, ze badirudi batzuetan gobernu eratzen duten bi alderdiek ere elkarri, gobernu barrutik, lerren egitasmoi, oposizio egiten diotela. Eta honetara ere, koalizio gobernuetara ohituak ezkauden bezalaxe Espainiar estatuaren gobernuan, horretara ere ezkaude osoituak, ez barrutik tensio. Horrexegatik atzo presidenteak aipatu zuen dezibelion kontua, ez? Iuso eta dirazpen autokritiko bat ere egin zuela, gobernuaren baitan gauden alderdiok, dezibelioak ere jetxi ditzagun, ez? Hori ere eredugarria izan daitekelako gero oposizioari eskatzeko, eztabaida izan dadila
zibilizatua eta noizean behintzat lortu ditzagula akordioak. Akordiotarako esparrua badago, beharra ere, hainbat erakundeen ordezkariak berritzeko ezinbestekoa zana, atkatuta, blokeatuta egon dira hilabeteetan, urtetan. Nik uste dut egoera politiko berri batean gaudela, Kataluniako hauteskundeek ere gauzak bere lekuan utzi dutelako, eta tira nik espero dudan Alderdi Popularrak etorkizunera begira, beste, Voxeri eta eskuin muturrari, en fin, espazio politikoa ereiten ustea. Nik uste dute azken aldiotan ikusi duguna da, ereiten duzunean, lantzen duzunean espazio politiko jakin bat, gero hor autentikoak etortzen direla horren inguruan etekinak ateratzera. Nik uste Alderdi Popularrak arazori izan duela, eta baliteke behingoz, beste moderazio planteamendu batzuetara bueltatzea. Itxaso jaun, orain bai elkarrizketa izteko, biharko gonbidatuari galdera bat eskatuko dizutuzteko, bihar Jose Antonio Rodríguez Ranz izango da, dakizutela, sailburu orde orain, Jaurlaritzan, memoria eta bizikidetzarako, giza eskubideetako sailburu ordea. Bai, horre joan den urteko azkeneko partean abenduan uste ikusi genuela, jakin genuela gogorak, nunbait, COVID-aren gatik edo jasan duten edo biktimek edo izango zutela alako oroimen espazio bat, ez? Neri burura hartzen zaidan galdera da nola uztartu intenzionalidade politikoa edo eta ideologikoa praktikatu duten eta edo eskuin muturra edo gal haren biktimek jasan duten min hori nola uztartu gaixotasun batekin edo batengatik zauria jaso duten hoiekin. Ea uztargarria dan, ea oroimena edo memoria politikak uztargarriak izan daitezken hori galdetuko niokenik. Alaxe galdetuko diogu Rodríguez Ranz jaunari ere. Denez Itxaso, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidego onden ordezkari estimatu da Euskal Telebistara etorri zena. Beste arte? Mila esker zuei. Eskerrik asko, 10:04 minutu jaun Andreok. Ahots batzuen bila hasiko gara.